Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Aina hondita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, zuk elkartu zinun San Matias apostoluen taldera. Iguzu bere otoitzen bidez, gu ere pozik egon gaitezela, zure elizan gu aukeratu gaituzulako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan, Pedrok senideen ardian zutiturik honela esan zuen. Senideok, bete beharra zen Espiritu Santuak aldez aurretik, liburu santuen esandakoa. Hau da, Jesus baitu zutenen gidari izan zen Judasentzat, Davidek esaten zutuena. Gure artekoa zen Judas eta gure sarbitzu bera betetzeko aukeratua. Honela dago idatzirik Salmoen liburuan, haien bizilekua ustu bedi, haien txaboletan inor ez bedi bizi. Baina beste hau ere esaten du, bestek arbeza haren eginkizuna. Egokida beraz, Jesusen pizturaren testigu izan den norbait gure arterako aukeratzea. Hau da, Jesus jauna gurekin bizi zela, Joanen bataiotik hasi eta gure artetik jasoa izan zen egunen arte, beti gurekin ibilitakoren bat, alegia. Bi izen azaldu zituzten, Jose, abizenez, Barsaba, eta izen goitiz zintzoa zeritzana, eta Matias. Eta otoitz egin zuten, jauna, zuk ezagutzen dituzu guztion bihotzak, ager ezaiguzu bi hauetatik, zein aukeratu duzun, Judasen ordezko izan dadin, eta bere gain hartezan. Judasek bere tokira joaten galdu zuen apostolu zerbitzua. Txotx egin zuten eta Matiasi erori zitzaion, eta 11 apostoluekin hartu zuten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan, atsedenezko urbizitara, ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan. Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik, aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Aitak ni maitatu nagoen bezala, hala maite izan zaituztet nik. Zaudete nire maitasunean, nire aginduak betetzen badituzue, nire maitasunean egongo zerate. Ni ere aitaren aginduak betetzen ditudalako, aitaren maitasunean nagoen bezala. Hori esan dizuet, nire poza zuengan izan dadin, eta bete-betea izan dadin zuen poza.
Hau da nire agindua, maita dezazuela elkar, nik maite izan zaituztedan bezala. Ez da maitasun handiagorik nork bere bizia bere adiskideengatik ematea baino. Zuek nire adiskide zerate, nik agindua betetzen baduzue. Orain ez dizuet gehiago morroi esaten, morroiak ezbaitaki nagusiak zer egiten duen. Adiskide esaten dizuet, aitagandik ikasi didan guztia, adierazi bai dizuet zuei. Ez nauzue, zuek aukeratu ni, baizik nik aukeratu zaituztet zuek. Eta ezarri zaituztet, joan zaitezten, eta fruitu eman dezazuen, eta zuen fruituak iraun dezan. Aitari nire izenean eskatzen diozuen guztia eman dezaizuen. Hau agintzen dizuet, maita dezazuela elkar. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, San Matias ari gera ospatzen. 12 apostoluetako bat, baino ez hasieratik. Eta hau da gauza kuriosoa. Pentsatu behar dugu, judutarrentzako, israeldarrentzako 12 zenbakiak bazuela halako esanai berezia. Biblian agertzen zezkidu zenbait zenbaki halako esanai berezia daukatenak. Esate baterako 7 zenbakia, 40 zenbakia, horako batzuk bat daude. Eta haien artean 12 zenbakiak badu halako esan genezake esanai berezia. Eta batez ere 12 tribu izan du zirelako edo Jakoben semeak 12 izan zirelako. Eta nonbait ere Jesusek 12 apostolu aukeratu zituen ez kasualidadez. Horregatik, Judasek Jesus saldu zuenean eta bere buruaz beste egin zuenean 11 gelditu ziren. Eta pentsatu zuten nahita nahiez 12 izan beharra zirela. Horregatik esan zuten beste bat aukeratu behar dugu Judasen partez. Baino ez edonor, baizik eta hasieratik haiekin egondako norbait. Eta hain zuzen ere, Jesusek bazuzkan beste jarraitzaile batzuk, beste 72 jarraitzaile, ez 12 horietakoak, baino bai berarekin egoten zirenak. Eta berak erakusten, eta berak egiten zituen hitzaldiak entzutera, eta berak egiten zituen gauzak ikustera, eta joaten zirenak. Eta horien artean 2 seinalatu zituzten, Jose, Barnaba eta Matias. Eta txotxe egin zuten, halako suertatu, nori suertatzen zitzaion, bietako nori, pentsatuz, hoi jangoikoaren esani bat edo jangoikoaren mezu bat bezala hartzeko intentzioarekin. Eta Matiasi tokatu zitzaion eta horregatik Matiasek orduz geroztik, ja, esan genezake 12etako talde hortan parte hartu zuela. Eta 12etako bat bezala konsideratu zutela eta guk ere hala konsideratzen dugu. 13garrena, baino Jesusen 12 apostoluetako bat bezala. Eta beste apostolu guztik bezala, Jesusen piztuera beak ikusi zuen eta horren berri ematera esan genezake dedikatu zuen bere bizi osoa. Eta baita ere eman zuen bere bizia hori aitortuz, hori egia zela aitortuz. Eta horregatik haien testimonio du horren besterainoko garrantzia guretzako. Eskatzen diogu San Matiasi guk ere sinistu dezagula Jesusengan, gu ere izan gaitezela bere jarraitzaile, guk ere gure burua senti dezagula bere elizaren partaide. Jesus maite, maite, maitea, izan bedi gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jauna, zure elizak eskaintzen dizkizun eskari hauek, eskaintza hauek, San Matiasen egunean harritzazu. Eta sakrifizio honen bidez, zure graziaren indarrez,
sendotu gaitzazu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen egokida bai, eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau deko berri ona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztiak gizaldi eta gizaldietan. Amen jan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea,
beti zuekin eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zuen etxean sartzeko, baino esan zazuzat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, ez nekatu arren zure familiari zeruko doaiak emanez, eta San Matiasen bitartekaritzaren bidez, iltzazu guk santuen argitara aiatu gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Regina Celi, letare, alleluia. Quiacque meru isti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.